Argiaren podcastak. Egonarria, pilpilean dauden gai ekosozialen inguruko elkarrizketak Eli Pagolaren eskutik eta geure lurretako laborarien esperientziak Matin Jauregik aurkeztuta. Lurrari entzuten dion saioa delako Egonarria. Asteazkenero argia.eusen eta bestelako plataformetan. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about. Bueno, gaurkoan seguruna gure buru agendetan apuntuta ez dugun urtorren batez arituko gara, baina hain da ezaguna ez den gertakaria, baina ia 100 urte geroago sortutako abesti baten lehen notak entzun orduko, denoi burura irudiak trumilka etorriko zaizkigu. Bai, hala da, ez? Apirilaren 14 da, egun hori, edo hobeto esan da, apirilaren 14ko azken minutuak eta apirilaren 15ko lehen orduetan gertatu zen hori, zuk esan bezala, duela 100 urte baino gehiago, 12 urte zehazki, 1912ko apirilaren 14ko gauean. Beti ingo digarrazia, mersion. Bueno, hau zen kanta, noski, aipatzen, ari ginena. Zer gertatu da, txirula horrekin, zerke ematen dugu da bizela. Ni bakit oso simplea naizela, baino beti entzutan dudan bakoitzean. En fin, bai, aina pentsatuko duzu, ez? Titanicki buruz bada zerbait berria esateko, ez? Dena ez da esan, ez? Gainera, Egongo da. 97an James Cameronek 3 ordu eta 4 ordeneko txapa sartu zigun. Eta ondoratzearen xetasun guztiak eman zizkigun. Hala ematen zuen, baina ondoren ere dokumentalak sortzen jarraitu da. Bai, eta gaina iaz kapitulu berri bat idatzi zen historio honetan. 2023ko ekainaren 18an Titan urpekoak implosionatu egin zuen, gogoratuko zerate. Eta bertan zeuden 5 pertsonak ziren, multimilionarioak ziren, eta beraz, Titaniceko lehen klaseko biktimen zerrendan sartu genitzake, ez? Ja ez dira orduan 1513 biktima. Bai, beste 5 dira. Beste 5 gehiago. Bai. Sakura. Bai. Eta Titanen implosiotik hainbat ondorio atera daitezke. Hainbat meme oso barregarri ere atera ziren. Bai. Ez ditugu hemen reproduzituko. PlayStationaren mandoarena adibidez. Baina, bueno, ondorietako bada ez, Titanicek 100 urte pasata ere, oraindik ere sortzen duen obsesioa eta fascinazioa, ez? Bai. Eta orduan galdera da, nundi dator obsesio hori. Eta batzuek uste dute Titaniken tragedia olako metafora badala, ez? Gizakiaren harrokeriana, ez? Titaniken bidez natura mendean hartu nahi zuela gizakiak eta azkenean naturak, ez? Zigortu egin zuela edo gizakia bere harrotasunagatik, pentsatzeagatik ontzi ondora ezin bat hori egin zezakela. Berez ondora ezina zela, ez? Asko entzuten da. Bai. Baina inork ez zuen esan bere garaian ondora ezina zenik. Hori da, gerora bazineak eta gehitu dion elementu bat. Harland & Wolff zen ontziarek izuen enpresa eta haiek sekulatzuten alakorik esan. Eta Titanicen eta Olympic zen bere aizpabikia,
Bai. Ontzioien jabe zen White Star Line enpresak publizitate batean hauxe esan zuen. Hori posible den heinean, bi ontzi harrigarri hauek ondora ezinak izateko daude diseinatuak. Hau da, Bai. Bueno, badazpada, bai. esan genezake haiek esan zutela, ontziak ia ondora ezina ziela, eta bueno, gero ikusi benunez, arrazia zuten. Hori da. Bai, garaiko beste ontzi ez, handi batzuk, Lusitania eta Mauritania adibidez, ez, kompetentzia zirenak. Bai. Antzeko formulak ere erabiltzen zituzten. Berez, lehia zan azkarrenak izateko, eda luxuzkoenak, baino inorketzun esaten hori, ondorezinak izango zirenik, ez ziren ausartzen hori garbi esaten, ez? Bai, espare. Bai, beste batzu diote adibidez, salamentu txalupa gutxi izateak adierazten zuela, benetan uste zutela ondorazina zela. Baina, bueno, hori ere, ez da itzakia, ze Titanicek 16 txalupa zituen, argi dago, ez zirela nahikoak. Gutxitxo. Egia da, ez zirela ere behar bezala bete, eta baino garaiko legedia, Britainiar legedia, betetzen zuten. Arauak esaten zuen, gainera, arauak zeukan akats bat zen tonelajearen araberako neurriak hartu arazten zizkien. Eta zakazen zurik, zezuk izan dezakezu kargu ontzi handi bat, tonelaje handikoa, baina oso bideiari gutxirekin. Bai. Kontua da, hor Titanicek ez zuela araurik hautsi. Istripu legala izan zala. Bai. Eta istripua gaina, garai hortan oso ohikoak ziren. Ez? Aipatu dugu Olimpik, ontzi bikia. Urte bete lehenago itxarosoratu zen, 1911ko ekainean, eta handi gutxera, 5. bidaian, ontzia jo zuen, eta kaskoan hainbat zulo egin zizkion. Kasu hortan soilik 2 konpartimentu bete ziren urez, eta ontzia nola lortu zuen portura iristea. Bai, hobetota zitzaien. Bai. Titanic baino. Bai. Baina, bueno, ontziak ondoratzea eta 100 hildako eragitea, etzen ezoikoa garai hortan. Adibide batzuk jarriko ditugu, urte batzu lehenago, 1904ean, General Eskolum ontzia ondoratu zen New Yorken, East Riverren, eta 1929 hildako izan ziren. Izan zen Dorre Bikien eraso arte, izan zen New Yorken. Hildako kopuru handiena eragin duen. Bai, tragedia edo, bai. Istripua esan. Bueno. Bigarrenaren kasuan. Bai. Bai. Eta urte berean, irailean, 1912an, Kichemaru ontzia ondoratu zen Japonian, eta horrere 1000 hildakotik gora izan ziren. Handikan 2 urtera, 1914an, Empress of Ireland ontziak istripua izan zuen Kanadako kostaldean, eta horrere 1000 gora izan ziren hildakoak. Vaya. Podéis decir a gritos que es la capital de Europa, podéis ganar la liga, podéis ganar la copa, afirmar y seguros que es la capital de España, pero al llegar a agosto, vaya, aquí no hay playa. Vaya, no hay playa. Vaya, y no. Bueno, hildakoak edo non, gara hartan, orain ere bai, baina gara hartan argi dago. Baina milaka pertsona horien inguruan ez dago ez dokumental, ez film askorik. Bai, Zer gatikote? Horre itzuliko gara lehengo urteko Titanen tragedia, Bai, tragikomedia. tragikomedia horretara. Horretara, antzeko zerbait gertatu zen Titaniken ere, ez? Titanontzia giplosneratu baino egun batzu lehenago, 4 egun lehenago, ekainaren 14an, Mediterraneoan, zehazki Greziako uretan, Mesenia ontzia ondoratu zen, migrantez betetako ontzia zen, ez dakigu zenbat zijoazten zehazki, baina 250 migrante inguru zeramatzan, eta 104 bakarrik erreskatatu zituzten bizirik. Kaso ezaguna izan zen bai. Ezaguna izan zen, baina baita ere, Horregatik. Bai, hori da. Titaneko 5 horiek askoz arreta mediatikoa handiagoa jaso zuten, askoz baliabide gehiago jarri ziren horiek erreskatatzeko aukerarik ez pazegoen ere, ez? Bai. Ez dakigu ia tamainak inporta duen bizitzan honetan, baina unibertsalak omen diren eskubiden banaketan aztalaren koloreak
dirudinez, bai, importa Bai, du. eta kontu korrontearen Bai, zero kopuruak ere bai. potoltasuna. Eta Titaniken kasuan, arreta mediatikoa ere areagotu zen, bidaiaren artean jende oso ezaguna zegoelako, ez? Azkenean celebrityak zeudelako. If I wasn't a celebrity, would you be so nice to me? If I didn't have cheese like every day, would you still wanna be with me? If I couldn't buy you diamond rings and all those other expensive things, would you be so into me? If I wasn't a celebrity lately. I've been a little thinking about the things that satisfy you. It's making me wonder about the things that you see in me. I hate the way you like to say a man's a pretty. Baby, what's the deal? I thought you wanted me for me. Bueno, celebrityak zeudela argi dago, filmek, dokumental eta horiek denek azpimarratu digute 1000 aldiz, Bai. baina adibidez zeintzuk. Bai, esan behar da, Jack eta Rose ez direla benetako... Ez? Ez. Bai, ez egiten entzesatzen. Zerran da. Ez egon Leonardo? Ez. Katxiz. Bueno, kontua da, John lehenengoa, ez, akuratu duguna da, John Jacob Astor laugarrena. Ja, azke, ez, Bai. amaieran zemaki erromaterra balima dagasunean, ja. Bat baino gehiago zarenean. Bai. Hori zen, ontziko personalik aberatxena, ez? Baina, gara hartako munduko aberatxenetakoa ere bai, ez? Astor abizena ezaguna da, Margaret Astor kosmetikoak, Waldorf Astoria hotela ere, Astoria hori... Astore ere bai? Ez, hori ez. Euskal Herriko Dakigula lotura. bintzat, bai. Ja. Euskal Herriarekin lotura nahi baldin baduzu, horrengo... Txen, baina hau non dago? Urrazpin o... Urazpian dago. Ah, vale. Titaneko boste... Hain aberatxazten orduan, Esan dezu, Euskal Herriarekin lotura, Guggenheim abizena. Ah, jo. Benjamin Guggenheim antzegoen, ontzian, eta han hiltzen ere bai. Peggy Guggenheim mezenas ezagunaren aita. Aurrez ezaguna zen ere bai, maitale zerrenda luzea zeukalako, eta hain zuzen Titaniken maitale batekin batera zegoen. Horrek ere, txutxumutxuak eta ez. Saltxa, Mateo. Hori da. Arrosa. Bai. Ondoren bikote bat ezaguna zena, eta gerora ezagunagoa egin dena, Ida eta Isidore Strauss, Macy's, saltoki handi ezagunak dira, gaur egun oraindik ere badaude Estatu Batuetan, eta saltoki kate ezagun horren sortzaile eta jabea zen, Isidore Strauss. Emakumeek eta aurrek txalupetan lehentasuna izan arren, hain ezaguna zenez, eta klasismo Indarrean zegoen ez. Deku bat eskaini zioten berehala, ez, Isidorri. Uko egin zion. Zerona, bera. Bai. Eta emaztea, hori dakigu bintzat, edo hori da iritzitzen versioa. Eta emazteak esan zuen, arekin geratuko zela, eta lekuko batzuk zioten gimnasiora joan zirela, beste batzuek kamarotean, gimnasiora. Bueno, zen momentutan buruatzen zaizu, ondortzen ari denean etxasuntzia gimnasiora jotea. Ez dakit, beste batzu diote kamarotean sartu zirela, eta hori da James Cameronen Titanic pelikulan estena unkigarri ezagun hortan ikusten direna, ez? Ikusten da senarremazte batzuk, bikote bat, eskuamanda oean, eta momentu hortan urak hartzen du kamarotea, eta ez? Eta zepena. Hoiek Ida eta Isidore Strauss omen dira. Bai. Urrazpian hoiek ere, bazpare. Bai, hoiek urrazpian. Bueno. Persona ezagun famatu batzuk ere bizirik atera ziren. Horietako bada Lucy Duff Gordon, moda diseinatzaile britainiarra zen, ezaguna, garai hortan. Eta bestea Dorothy Gibson, Hollywoodeko aktore ezaguna, ez? Zinema mutu garaiko aktore ezaguna, Mary Pickford oso ezaguna zen, hau hain zain ezaguna, baina... Liga horretan. Bai, hau da, imaginatu, ez dakit, gaur egun izango izateke. Pues Leonardo. Elon Musk, Amancio Ortega, oie denak. Kardashian batzuk igual. Oie kilko zidan. Oie kilko zidan. Eta salbatuko zan... Scarlett Johansson, ez dakit. Horea, bera. Kate Winslet, bera. Horrela plantatuta ez da plantxarra. Baina imaginatu ez, horrelako, hain jende ezaguna egotea tragedia horretan, ez? Yeah. Oi hartzuna izugarria izango zen.
Baina egia da mitoa gerora ere gizendu zela. Azkenean, ontzi hondakinak luzaroan ez zituzten aurkitu, ez? Azkenean pezioa aurkitu zuten 1985. Eta orduan topatu zutenean, eta gaina hainbat objektu eta hainbat gauza topatu zituzten bertan, orduan jakimina gehiago piztu zen, eta ja Titanic filmarekin ja, falta zon. Bai, badakigu zerratu zen. Baina, gertatu zen unean ere, sekulako jartzuna izan zuen, eta horren adibide da, New York Times egunkariak handi gutxira argitaratu zuen ohar bat. Nola edo ala itzuli dut, baina alduenak originala irakur dezala, oso ona da. Oharraren izenburua da, soilik poetek idatzi beharko lituzkete bertsoak edo poesia. Duela egun batzuk adierazi genizuen, Titanici buruzko poesiak bidaltzen ari zareten gehienak, etzaretela halako gai handia eta zaila modu egokian tratatzeko poeta kualifikatuak. Eta hala ere horrelako ekarpenen uholdeak jarraitzen du. Ez gara egunero 100 gora poesia jasotzen ari, baina oraindik dozena batzuk iristen ari zaizkigu. Eta alden neurrian pazientziaz irakurtzen baditugu ere, Titanici buruz argitaratzeko modukoa den poema bat idazteak, papera, arkatza eta Titanicen tragediari buruzko sentimentu indartsuak baino gehiago eskatzen duela, esateko beharra daukagu berriro ere. Hori gogoan ez izan da, edo ahaztuta, intentzio honeko irakurle askok eskatu digute beren poemak argitaratzeko. Maiz konfiantza patetikoa erakutsiz. Haien eskaera bete izan bagenu, egileentzat humilazio krudela ekarriko zukeen. Editoria zegoen ja nahizuela bera ere Titanicekin batera ondoratu. Kokoteraino zeuden. Dices que siempre estás viajando, pero me estás engañando. Yo sé que no estás solo y que no sales de tu cuarto. Las luces de la calle te hacen daño cuando sales, porque tu mundo es otro mucho más oscuro. Déjalo ya, sabes que nunca has ido a Venus en un barco. Quieres flotar, pero lo único que haces es hundirte. Mekano ez egon Titanicen, ez? Ez, Bueno, baina ez dakite. pixkat ondoratu egin da, ez? Zeukaten Garapen. irudia. Batzu bai. Bueno, hildako asko aipatu ditugu, tragediak, eta aho zapore gozoarekin bukatu nahiko nuke podcast hau. Bai. Eta gainera, ez dakit entzuleak noiz entzungo duten, hau, baina guk bazkal aurretik grabatu dugu hau. Beti. Eta iruditu zaita proposa Titaniceko azken afariaz hitz egitea. Titanic etzen soilik bere garaiko ontzirik luxuzkoena, eta azkarrena, eta ondora ezinena. Urgaineko jatetxe erraldoia zen. Datuak dira izugarriak. 40 sukalde zeuzkan ontziak, 100 sukaldari, eta 2228 personentzako jakietadariak gordetzeko hotz ganbera erraldoi bat zeukan. Esan behar da, 2228 bideiari zijoaztela, baina 3000-tik gorako kapazitatea zeukala. Esan nahi dut, tragedia asko zaundiagoa izan ditekela. Beste datu batzuk, Southampton, Jesus, horako portutik irten baino lehen, sotoak bete zituzten, 37,5 tona okel fresko, 5,5 tona arrain fresko, 25.000 hegazti, 40.000 arrautza, 40 tona patata, 36.000 laranja, 3 tona gurin, 6.750 litro esne, 875 kilo izozki, 15.000 garagardo botila. Bueno, bintzatu bendik hotzotzak egongo dira. Bai, fresko. Ez, baina ikusi genuen pelikulan 3. klasekoak danak erantzien zituz. Bai, festa bietan, mai gainetan dantzaite zuten. Beste iragoiek ez. Titaniceko baxerak 57.600 pieza zituen eta kuberteriak 54.000. Bueno, nahiko txo, ez da? Bulta bat emateko. Bai, lehen klaseko kartak plater pila bat zituen, gau hartan. Eta 3 plater nagusiak edo ziren, izokina muselina saltxan, arkume errea mentarekin eta Waldorf tarta. Erdia ez dut ulertu, baina teorian oso onak, ez? Baina oso itxura ona dauka. Bai.
Baino, kapitaina buru zuen Maiak afari oso berezia zuen. Menua Auguste Escoffier aukeratu zuen, garai hartako, bere epokeko guru gastronomikoa zen. Eta ostruka arrautzak kabiarrarekin, termidor otarraina eta sorpresadun laranjak jan zituzten. Oso egokia. Bai. Ondoren etorriko zen sorpresadun hostiaren aurrekari. Hori da. Ondo, Bai. Ondo beteta juteko. Laranja bat, gero... Kartak itxasontziaren arrastoetan aurkitu zituzten, 1985ean, eta James Cameronek eskatu zuen xehetasun osoz kopiatzeko jan zuten hori, Eta egia da, pelikulan nolabaiteren nabarmendu nahi dula klasen arteko asko azpimarratzen du. Aldea azpimarratzen du, ez oso modu ez dakit. James Cameronen azpimarratzen du. Baina menuari dagokionez behintzat aldeatzen naina handia izan, ez lehorrean baino asko handiagoa, eta batez ere ez beste ontzietan baino handiagoa. Azken afari horretan, 3. klaseko bidaiariek txal, ragua, eskabetxean jantzuten, tipularekin, horrek ere itxura ona nik orantxe jango nuke. Baina, esan bezala, garai hartan, ontzietan, ohiko nazen, pobreenei, 3. klasekoi, otordurik ez ematea. Hau da, bakoitzak eran behar zituen bidaia sorako behar zituen o altzituen janariak. Bitu, senyorituak jaten eta guzti eman zieten hila horretik. Bai. Bai. Eta badago, gauza anekdotiko bat, ze karo, izeberrako, 12 gutxitan edo, Josuen Titanic, eta imaginatu, digestio egiten ari zen bitartean, gora bera guzti horiek, gora bera... Txalupan, esto salto, bestea... Oso momentu desegokian Josuen izeberga. Eta digestio egiteko ere, bai. Eta egia da, txalupetan zeudena, gero, ordu batzuk pasa zirela, haiek erreskatatu arte, eta bizirik irten zirenetako batek, lehen klasekoa zan, esan zuela, hori oso gaizki pasa zutela, ez zeukatelako urik. Ez geneukan urik, ez da galleta bakar bat ere. Hori da. Bai. Esango zion Jeffreyri, mesedez non daude nire galletak. Sartu zaize berriro ontzian, eta mesedez. Gaitxi bera eta karri. Ez da galleta batzuk, Izozki egual ez? Ja, horro gainez. Baina galletatxo batzuk. Garagardo batzuk. Hola denbora pasatzeko. Bueno, eta igual, ahoa gozatzeaz gain, belarriare gozatuz amaituko dugu. Bai, hori erlatiboa da, bakoitzak epaitu dezala ondoren datorren nahiago gozamena dan, ala hasieran jarri duguna... Nahiago duen. Bai. spaces between us. You have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Argiaren podcastak.
Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.